Gaur egun ez dago zalantzan jartzerik energiaren garrantzia. Nork imaginatzen du argirik gabeko egun bat, edota gau hotz batean berogailurik gabe lo egin behar izatea? Menpekotasun horrekin jarraituz, ezin da aipatu gabe utzi energia berriztagarriak planetako fluxu eta ziklo naturaletan oinarritzen direla. Iturria gortezinak direnez, eta inguruneari kalterik eragiten ez diotenez, etorkizuneko beharrak asetzeko eta aldaketa klimatikoari aurre egiteko energiaren ingenieritzako 3. mailako ikasleok proiektu berritzaile bat burutu dugu. Proiektu honen helburu nagusia, Aralarren kokatutako meteorologia zentro baten autornikuntza energetikoa bermatzea da. Eguzki energia baliatuz eta plaka fotovoltaikoen bitartez sortutako energia berun azidozko baterietan metatuz, uneoro dauden betebeharrak asetzeko gai den sistema bat eraiki da. Horretarako, BAK alderantzgailu erabili da, seinalaren egokitzapen zuzen bat egin eta bateria tentsio eta korronte maila zehatzetan kargatzeko. Horrez gain, plaka fotovoltaikoen kontrol bat implementatu da sistemaren etekin maximo eskuratzeko. Azkenik, maketaren bitartez eta lortutako emaitzak aztertuz, gure sistema merkatuan lehiakorra dela baieztatu da.